Azken urte hortan argi geratu da etxe bizitzaren problematikak eragina handia duela langileon bizi baldintzetan. Izan ere, diru sarreren 40% bideratu behar dugu etxe bizitzaren gastuei aurre egiteko. Horrek mugatzen du erabat bizitza duinaren aukera Nafarroan. Larrialdi baten aurrean gaude, Nafarroan baita ere, eta argi geratu da momentu honetan erabaki politikoak hartu behar direla eta horri begira ausardia erabili behar duela Nafarroko gobernua beharrezkoak diren erabaki guztiak hartzeko. Eta beharrezkoa da gune tentsionatuak izendatzea, horretarako berandu goez, bada momentua horri heltzeko, baina ere haratago joango diren neurriak eskatzen ditugu LAB sindikatutik. Zein da gaur LABek egiten duen iragarpen berria, bada etxe bizitzaren arloaren inguruan ekintza sindikala abian jarriko dugula. Horregatik, Misu Hirukoitza 3 hartzaile ezberdin ditu. Alde batetik patronala eta etxe bizitzaren arduradunak. Guk esaten duguna da, ekintza sindikalaren bidez, etxe bizitzari dagokionez, langileen aurkako erabakien aurrean, ekintza sindikal irmoa egingo dugula defendatzeko langileon lan eta bizi baldintza duinak. Bigarren mezua zuzendua dago gure afiliazio osoari. Orain arte gure afiliazioak etxe bizitzaren problematikari modu isolatuan aurre egiten dio. Bakardade horretatik egin dio aurre problematika honi. Beraz, momentu honetan logika horri buelta bat emango diogu eta modu kolektiboan landuko ditugu gure afiliatuak dituzten arazoak etxe bizitzarekin lotutakoak. Eta 3. mezua zuzendua dago gizarte osoari, langile guztiei. Eta esaten duguna da, etxe bizitzari dagokionez larrialdi egoera batean gaudela, horrek eskatzen dituela neurri berezi batzuk eta neurri horiek kalean eta instituzioetan eta lantokietan borrokatu behar ditugula. Eta horretarako elkarlana eta aliantzak ezinbestekoak direla. Beraz, etxe bizitzaren arloan LAB eragile beharrezkoa izango da elkarlan hori sustatzeko, aliantza horiek elikatzeko eta berez horren aldeko apustua egingo dugu datozen hilabetetan etxe bizitzaren gaia agenda politikoaren erdigunean jartzeko eta horrekin lotutako aktibazio soziala eta borrokak martxan jartzeko. Da Nafarroan orain dela gutxi aurkezten genuen SBAren txostena 2024koa, 26 langilek bizitza galdu zuten pasaren urtean Nafarroan lan istripuetan, hau onartezina da, oso larria, tamalgarria, eta batez ere tamalgarria gaurkoan gobernuak ariketa bat egin duelako, aurkeztu du enplegu plana. Horrekin lotuta esan du lan istripuen SBAren tasa jaitsiko duela, baina betiko neurriak planteatu dituzte. Gu badakigu patronala ez dagoela prest beharrezkoak diren neurriak hartzea, eta berez ematen du gobernuak zen patronalak eta UGT eta komisiones sindikatuak tontotxat hartzen dituztela Nafarroko langileak, eta gu horrekin oso haserre eta keskatua gaude. Azken istripu honekin lotuta, gauza bat ezatea, eta da neurria oso praktiko eta zehatza jarri behar dela mahaiaren gainean, eta da halako trafiko istripu batzuen aurrean polizia egon behar dela istripua zaintzen lan guztiak amaitu arte, eta hori gaurkoan ez da gertatu. Beraz, horregatik langile batek bere bizia galdu du.